Bueno, eguerdi on guztioi. Gaurkoan Gipuzkoako Foru Aldundiak maiatzean egindako soziometrotik ateratzen diren datu batzuk aurkeztera nator. Gure lurraldeari dagokion hainbat gai sozial, ekonomiko eta politikori buruz, gipuzkoarrek daukaten pertzepzioa jasotzen duen soziometroa. Maiatzaren 22 eta 28 bitartean, 1500 gipuzkoarri telefonoz egindako galdeketa baten ondorioa da. Horietatik, 450 Donostialdean eta 350, bai Oria, bai Deba Urola eta Bidasoa Oiartzuneko eskualdeetan. Soziometro honek azaleratzen duenez, Gipuzkoako herritarrek gero eta asebetetze eta konfiantza handiagoa daukate bai ekonomian eta baita Gipuzkoako Foru Aldundiaren kudeaketan ere. Eta inkestak erakusten du egoera ekonomiko pertsonalaren bataz besteko balorazioa 10 puntotik 6,73koa dala, eta aurreko neurketekin, alderatzen baldin badugu hobekuntza jarraitu batean dijoana. Eta baita ere, ongizate emozional eta familiaren eta gizartearen babesak, maila onak dituzte, 7,52 eta 8,13ko puntuazioekin hurrenez hurren. Gainera, foru aldundia lehen aldiz, kokatu da herritarrek ondoen baloratzen duten erakunde gisa, eta baita ere esan behar dugu Eider Mendoza diputatu nagusiaren ezagutza eta baita balorazioak ere, gora egiten dutela azkenengo neurketaekin alderatzen baldin badugu. Emaitzek, Gipuzkoako gizartearen gogobetetze eta ongizate maila ona berresten digute, eta horrek, egiaztatzen dute baita ere bultzatzen ari garen politikekin bat datorren balidazio bat, gizartearen itxaropenekin lotuta. Beraien egoera ekonomiko pertsonalari buruz galdetzen zaienean, 78,7k uste du hobetu egin dela, edo berdin mantentzen dela azken urteetan, eta ia 74ak uste du egoera horrek egonkor iraungo duela baita ere datorren urtean. Eta lurraldeari orokorrean begiratzen baldin badiote, ia 45ak uste du Gipuzkoako ekonomiak egonkor jarraituko duela, 24,2ak berriz uste du okerrera egingo duen, beldur dela, eta ia 17ak hobekuntza bat espero du. Ongizate emozionalari buruz, eta honi dagokionez, Gipuzkoak ongizate maila ona erakusten jarraitzen du, hala emozionalean eta baita fisikoan ere, eta 7,52 puntuko balorazioa ematen zaio 10etik gogo aldarteari dagokionez. Eta inkestak baita ere erakusten du herritarrak ondo lagunduta sentitzen direla, 8,13 punturekin, senideek eta lagunek ematen dien babes sozial eta emozionalari dagokionez. Beraz, soziometroko datuek baieztatzen dute ongizate emozional, fisiko eta soziala positiboki baloratzen direla, eta horrek gu ere animatzen gaitu gure plan estrategikoan zehaztutako bideetan sakontzen jarraitzera. Ongizatearen pertzepzioaren hobekuntza jarraituak gizarte kohesionatu bat daukagula islatzen dute, lagunduta eta babestuta sentitzen dan gizarte bat. Gipuzkoako Foru Aldunditik pertsonen ongizatea jarri dugu gure ekintzaren erdigunean, eta diagnostiko horrek berresten digu beharrezkoa dela pertsonak politika publikoen erdian jarri eta beraien inguruan eraikitzen jarraitzea politika horiek. Ardura sozialei dagokienez eta horien inguruan galdetzen zaienean, etxebizitza kokatzen da ardura nagusi bezala. Galdetutakoen erdiak baino gehiagok etxebizitza jartzen du lehen arazo moduan, langabezia 25ak eta osasuna berriz 20,4ak. Bi hauek, azkenengo galdetu danetatik, badirudi gero eta ardura gutxio sortzen duten gaiak direla, baina oraindik ere hor goian daude, baina etxebizitza 50,2an da ardura nagusiena. Eta gero, balorazio politikoari dagokionez, esan dudan bezala lehen foru aldundia lehen aldiz kokatzen da erakunde baloratuena bezala. Ondoren, eta, bueno, 5,47ko puntuarekin, ondoren udalak daude 5,48arekin, Eusko Jaurlaritza 5,42rekin eta Espainiako Gobernua 3,89arekin. Herritarrek aintzat hartzen dituzte Gipuzkoan egonkortasun ekonomikoa eta politikoa bermatzeko foru gobernuaren ahaleginak, eta liskar politikoak saihesteari ematen zaion garrantzia ere azpimarratu egin nahiko nuke, 10etik 7,9ko balorazioa daukalako gai honek. Ia %60ak uste du gobernu berriaren ekintzek dexente laguntzen dutela lurraldearen hobekuntzan orokorrean. Eta lankidetza eta akordioa legegintzaldi honen ezaugarri dira eta egunero, lan egiten dugu aniztasunetik gobernatzea posible dela erakusteko. Eta gaur egun argi eta garbi esan dezakegu hori lortzen ari garela eta politika egiteko modu hori positiboki ikusten ari direla baita ere gipuzkoarrak. Ideologikoki oso desberdinak diren alderdiekin akordio garrantzitsuak lortu ditugu eta erakutsi dugu, uste dut, guztion ongia lehenesten denean posible dela desberdintasunetik ere aurrera egitea. Eta hauteskunde batzuen aurrean ere galdetu da soziometro honetan, eta hor Euskal Herria Bilduk 40% lortuko lukela azaltzen da, EAJ P N V-k 22%, P S E-k 15%, P P-k 6% eta Elkarrekin Podemosek 4,8%. Eta ordezkaritzari dagokionez, EH Bilduk 23 batzarkide, EAJ P N V-k 17, P S E-k 7, P P-k 3 eta Elkarrekin Podemosek 1. Azkenik, herritarrek politikan duten konfiantzari dagokionez, ia 70%ak norbaiteko mesfidantza adierazten jarraitzen duen arren, agerian geratzen da konfiantza pixkanaka, pixkanaka, berreskuratzen ari direla baita ere, eta 2022an 12% izatetik, oraingo honetan 26% izatera, pasatzen da. Eta, datu horiek eredu politiko irekiago, gardenago eta hurbilagoaren lan egitera bultzatzen gaitu herritarren konfiantza pixkanaka, pixkanaka behintzat berreskuratuko duenaren itxaropenarekin. Decía en euskera que la ciudadanía guipuzcoana muestra en el sociómetro de mayo una creciente satisfacción y confianza tanto en la economía como en la gestión de la Diputación. Este sociómetro recoge la percepción ciudadana sobre diversas cuestiones sociales, económicas y políticas del territorio y se han obtenido en una encuesta telefónica que se ha realizado entre el 22 y el 28 de mayo a 1.500 guipuzcoanos, de los cuales 450 viven en Donostialdea, 350 en Bidasoa Oiartzun, otros 350 de Oria y 350 de la circunscripción de Deba Urola. Es una encuesta que revela que la valoración media que los guipuzcoanos hacen de la situación económica personal alcanza un 6,63 sobre 10, que es una mejora constante respecto a mediciones anteriores. Y también el bienestar emocional y el apoyo familiar y social de la población registra niveles muy positivos, con puntuaciones de 7,52 y 8,13 respectivamente. Además, la Diputación se coloca por primera vez como la institución mejor valorada por los guipuzcoanos y la diputada general también aumenta en su nivel de conocimiento y también en su nivel de valoración. Estos resultados confirman el buen grado de satisfacción y el nivel de bienestar de la sociedad guipuzcoana, que constata también una validación, creemos, en sintonía con las políticas que se están impulsando desde la Diputación, que están conectadas con las expectativas de la sociedad. El 68,7% de las personas encuestadas considera que su situación económica personal ha mejorado o se mantiene igual en los últimos años, mientras que casi el 64% prevé que esta situación permanezca estable también durante el próximo año. Y ya con una mirada más territorial, casi el 45% opina que la economía guipuzcoana seguirá estable, mientras que un 24% cree que empeorará o teme un empeoramiento y un 16,9% espera una mejoría. En cuanto al bienestar emocional, Guipúzcoa sigue mostrando un buen nivel de bienestar tanto emocional como físico, alcanzando una valoración de 7,52 sobre 10 en cuanto al estado anímico. Y estos datos del sociómetro confirman que se valora positivamente el bienestar emocional, físico y social, y eso nos anima también a nosotros a seguir profundizando en el camino que se ha trazado en el plan estratégico, porque la mejora sostenida en la percepción del bienestar también refleja, que tenemos una sociedad cohesionada, que se siente también acompañada y respaldada. Cuando se pregunta a la ciudadanía sobre sus preocupaciones sociales, la vivienda sigue siendo para la mayoría de ellos el problema principal, mencionado por el 50,2% de los encuestados, seguida del desempleo con un 25,2% y de la sanidad en un 20,4%. Estos temas, los dos últimos, si bien siguen siendo prioritarios para nuestra sociedad, se observa una tendencia descendente en la preocupación sobre el desempleo y sobre la sanidad respecto al anterior sociómetro del mes de diciembre. El estudio también aborda una valoración institucional y política. Como decía antes, la Diputación Foral por primera vez es la institución mejor valorada por los guipuzcoanos con 5,57 puntos, seguida por los ayuntamientos con 5,48. Después está el Gobierno vasco con 5,42 y finalmente el Gobierno español con 3,99. La ciudadanía reconoce también los esfuerzos de la institución foral por garantizar la estabilidad económica y política de Guipúzcoa y también destaca la importancia que se concede a evitar la confrontación política. El 59,7% cree que las acciones del nuevo gobierno contribuyen bastante a la mejora general del territorio y nosotros trabajamos cada día para demostrar que es posible gobernar desde la pluralidad y hoy podemos afirmar que lo estamos consiguiendo y que esa forma de hacer política también está siendo bien percibida y positivamente por la ciudadanía. En materia electoral también se hace una medición en este sociómetro. Aporta unos datos en los que EH Bildu obtendría el 40% de los votos, seguido del PNV con casi un 32%, el PSE con un 15%, el PP con un 6% y el Elkarrekin Podemos con un 4,8%. La representación en juntas sería de 23 junteros para Bildu, 17 para EAJ-PNV, 7 para el Partido Socialista, 3 para el Partido Popular y 1 para el Elkarrekin Podemos. Y finalmente, cuando se pregunta también a la ciudadanía sobre la confianza en la política, aunque casi un 70% sigue manifestando cierta desconfianza, se evidencia una progresiva recuperación de esta confianza que pasa de un 12% en el año 2022 a un 26%. Estos datos nos impulsan a seguir trabajando por un modelo político más abierto, más transparente y más cercano, que recupere progresivamente esta confianza tanto en la política como en las instituciones. Eta nere aldetik hauxe naukan, galderarik ero baldin badaukazue, zuek esan. Sí, de lo de la intención de voto, o sea, el único partido, todos los partidos más o menos quedan igual, ¿no? Según esto, el único que sube es Bildu. No sé qué valoración hacen de esa percepción. Bueno, no sé, a mí no me corresponde hacer una valoración política como portavoz del Gobierno, pero esa es la tendencia que marca este sociómetro. No estamos tampoco en un contexto electoral, estamos a mitad de legislatura, es una foto y eso es lo que sale, ¿no, de esta encuesta. Nosotros le ponemos atención, evidentemente, pero creemos que todo el resto de los datos que se pueden extraer de esta encuesta o de este sociómetro son los que a nosotros nos llevan a seguir apostando un poco por la línea de trabajo que venimos desarrollando en la Diputación Foral de Guipúzcoa en esta legislatura y son las que nos dan también un poco la información de lo que la sociedad guipuzcoana espera de nosotros y apuntar un poco en esa línea en lo que queda de legislatura, ¿no? Nik galdetu nahi nizun, azkenan aipatu duzun hori, jakinda, interpretazioa egiten da kudeaketa egokia dela, horrela perzibitzen da, baina aldiz, konfidantza edo mesfidantza horrek batez ere hori zergatik? Egia da, azken urteetan galdetzen saionean Herritarrari, ez, erakundeekiko eta politikarekiko daukan pertzepzioa, beti esaten dugu, ez, desafekzioa, gero eta urrunago sentitzen dela herritarra erakundeetatik, politikagintzatik, politikoetatik. Datu hauek pixkat hobetu egiten dira soziometro honetan, baina egia da momentu honetan bizi dugun egoerak ere ez dut uste asko lagunduko duenik herritarrek konfiantza hori berreskuratzeko bide horretan, ez? Uste dut momentu honetan bizitzen ari garen egoera honek jendeak desafekzio horretara jotzeko arrazoi bat baino gehiago ematen dituela. Asko kezkatzen nau ni pertsonalki eta uste dut aldundiko taldea osatzen dugun guztiok eta uste dut politikagintzan gabiltzanok asko kezkatzen gaituela egoera honek. Demokraziari sekulako kaltea egiten diotelako horrelako jarrerek, desafekziora eramaten duelako jendea, konfiantza oso errez galtzen da eta konfiantza berreskuratzeak lan asko eskatzen du, ez? Eta guk hortan jarraituko dugu, gure lana ahalik eta hobekien egiten, gardentasunez, gertutasunez, beti esaten dugu, elkarrekin egin behar dugula hau, gu bakarrik ezin dugula, herritarrekin, elkarteekin, beti esaten dugu, gobernantza partekatu horretan, eta batez ere gardentasunez eta gertutasunez, ez? Beraz, espero dugu gero eta datu hobeak izatea baita ere arlo horretan, baina egia da gaur egun bizi dugun egoerak ez duela horretarako asko laguntzen. Erderaz aipatzea labur bada ere, pertzepzioa ondo bizi direla eta berdin jarraituko duela bere egoera personal, ekonomiko guzti hori, kudeaketa ere ondo hau ikusten da, baina aldiz, badago desfiantza hori, hori erderaz. Sí, este sociómetro revela que la calidad de vida y la confianza no vienen emparejadas, ¿no? La sociedad guipuzcoana refiere en este sociómetro que tiene una buena calidad de vida, su situación económica la valora bien, también la situación general del territorio, valora por primera vez como la institución mejor, o a sus ojos por lo menos, la Diputación Foral de Guipúzcoa, pero al mismo tiempo la confianza en las instituciones y en la política sigue siendo muy baja, ¿no? Es verdad que mejora algo, pero sigue siendo muy baja y desde luego la desafección hacia la política y hacia las instituciones tampoco parece ser que pueda quizás mejorar con la situación que estos días también estamos viviendo, ¿no? La confianza se pierde rápido y recuperar esa confianza cuesta mucho y desde luego circunstancias que estamos conociendo estos días no acompañan para que la ciudadanía desde luego confíe en las instituciones, confíe en la política y eso a mí personalmente me preocupa, al equipo de la Diputación nos preocupa, creo que a quienes creemos en la política como modo de resolver los problemas, de mejorar la vida de las personas, nos tiene que preocupar, porque esto es algo que afecta a la democracia, afecta a las instituciones, afecta a la convivencia y desde luego, a nosotros seguiremos en este camino de gobernar con transparencia, con cercanía, abogando por esa gobernanza colaborativa, que no es solo una cuestión de las instituciones, sino que tiene que ser compartida con la sociedad, con el asociacionismo y así conseguiremos mejorar la vida de todos nosotros y de todas nosotras. Una pregunta, ya que has hecho mención a esta situación y tal, no sé si ya se ha dicho a lo largo de la mañana, pero esta empresa de Antxon, de Elgoibar, que sigue, si sigue tributando en Guipúzcoa, ¿tenéis alguna información? No, no. No os puedo, nosotros no podemos dar información de los contribuyentes en Guipúzcoa. Es una información. No, pero ¿tenéis conciencia de la existencia de esa empresa o algo? No os puedo dar información en ese sentido. No sé, nunca se. Yo no sé más tampoco que lo que he leído en prensa, pero nosotros no podemos facilitar información de los contribuyentes o es, en ese sentido no os puedo dar más información. Besterik? Ez?. Eskerrik asko ba.